Sorgine eta gizona. Etxe batean bizi zen famili bet, eta ondoko etxean gizon bat bakarrik. Ez aspaldi, aiomen ziren denak elkarrekin afaltzen, sukeldian. Halako batean, sorgin bet agertu eta ziminien gainetik hasi zen erten. Botakoten nauk, oezoten nauk. Ta familie izitu zen. Bieramun atxean, sorgine berriz hasi zen mezperako solasak erten. Botakoten nauk, oezoten nauk. Famili guzie ikeratue gelditu zen. Egun batzuen buruen, ondoko etxeko gizonai erran zioten, ja egoin zen etxean. Egoten bazen, main ziotela bilotx bat. Askir trankile baitzen, erran zuen. Bai, gelditiko naiz hemen. Ez baitzen fido, portxakaso, makila handi bet hartu zuen eskuten. Atxero bezala, sorgin hasi zen betiko solasetan. Botakoten nauk, oezoten nauk. Ta gizonarek erran zion. Bota nahi bauk, hemenduk bidia. Ta ezpauk bota nahi, gai hortik. Hoi erran tabiala, sorginarek zango bat botazion ziminitik behiti. Isten baten buruen berriz erran zuen sorginek. Botakoten nauk, oezoten nauk. Gizonarek hala kontestatu zion. Bota nahi bauk, hemenduk bidia. Ta ezpauk bota nahi, gai hortik. Sorginek, oiaitu zuelaik, bertze zangoa eta gizon baten burue botazion. Sorgine, torri gizona ingena, terran zion. Hartzak buru hoi. Ta gizonarek kontesta. Nahi bauk, hartzakik. Sorginek man zion gizonai hauniz diru. Ta gizonure gelditu zen konten. Ondoko etxan bizi zen familiarek ere, bildotx eder bat man zion, bere lanan sari gise.